Laixiar irratire batu zaitez gugaz batera Danon batera Arratsaldeon Laixiar zale, gaur urtarrilak 22 eta hementxe gaur Laixiartzen 5. saio eiteko ingertsu eta gogotsu garaitxarrak die, ontxe esan berri oskue agintia dizek, erritxetatik ezingo gela mobidu, astelenetik aurrera eta gauzak zailtzen doiez, baina gu horri buelta emoteko gatoz. Aparte aste honetan, esan gure egun gauza badau. San Sebastian egun izen da urtarriak egiten, penie, ezin izen da bakizan urtero ikin izen da jaize ospatu, baina horrez gain badako guz nobeda batzuk, eta nobeda bien barruen esateko dau, ingo astekari jaen anboton, guri ineiko elkarrizketei publikau dala, telefono zenbakize badeku barrize, eta ia enazen konfunditan, hemen esango zuet gure zenbaki barrize, 6-4-0-0-6-7-7, así que badakizue, guru zuen erako, ibili hau telefonue, bieldu zuen, edo zer, guru zuena bialdu, eta horrez gain, tarte barrizepe badekuz, tarte barrizeke presentakuz gaurko honetan, bat oin magazine emertan izango gana zintzo gara mintzo, eta gero berandutxo esplikaku beste bat, bizan musikien gora berandoien atala izango da. Eta bueno, honena izango da, nire sermoiek alde batera itxi, eta hemen gure ekipue saludeti, Aupa, Aimar! Aupa, Ander, arratsaldeon. Gogotzu gatoz? Bai, gogotzu, bai, ja programi grabetako gugegaz gatoz, da ia ondo urten jakun. Ja, barikuro monu hartu otzeu, Bai, ja plaserra deku, barikure itxadoten, azte gutzi bierrien, da bariku heldu zain. Horiok eta beste, hemen, Asier, zer dinozu? Aupa, Ander, aupa, Aimar. Arratsaldeon, Asier. Hementxe, gogotzu, bai. Dano gogotzu, hemen. Bai, inierra. Bai, no sepinen, zerbezatxu etorten da igual lagunetxeko eta, gogoa sartzen du. Da horrez gain tekniko behemendeko, Aupa, gaurkoen ni behamen nau, berbaiteko. Ganea mikrofonuaz. Hombre, a ber. Da zeina teknikue, bai, izinik ez dugu aipatu eta... Tekniko. Bueno, tekniko bat badau izorretan, baina nik ez du gure hango partetik. Zu gaztetxo hau ezara. Nien az jaio. Tekniko bigarrena. Ai, pista lartzu zaiz emote, bueno, vale. Bueno, ez dakit. Vale, tekniko... Asier. Baina, bueno. Bueno, esan biherrekuek esan doguz, eta, bueno, musika pizkat ipiniko gu, eta... Tita baten hasiko gure magazine.
guztietara zabaldu egandoa bere alarria. Astintzeko askatzeko aldatzeko lotan dagoen herria, txikitik iraultza eginda izan dadin mugarria. Untzan gaztetxeak bizirik kantu egaz, hemen ibili gara martxoso, eta hasiko gara gure laixi hartzen 5. magazinaz, eta horretako Rirro albistegile gure asteko titularrakin. Ongi etorri Rirro albistegira, Durangaldeko eta nazioarteko barrizek zuontzat. Honek gaurkotasunezko gaixek. Osasuna, Uredarra Lab laborategiaren ikerketa batek, Aitzier San Miguel plazako urek koronavirusen aurkako 97%ko immunitatea ematen duela dio. Miguelina deituriko proteinari esker. Ur iturri eta adituaren arabera, hori jakin esan, ez da ikerketarik bihar horretarako. Osasuna. Osasun sailak publikatu dabenez, Jurretako bakixago eta Orosketa auzuneak eremu gorrira pasatu dira. Ondorioz, auzune horiek itxiera perimetrala jasan beharko dabe, urrengo egunetan, eta bertako biztanleak ezin izango dabe Jurretako beste auzunetara mugitu. Asun osa, Durangaldeko osakidetzako buruaren aginduak direla medio, auzun honetako ganaduak 2 metroko segurtasun distantzia errespetatu beharko dabe, eta musukoa derrigarrezkoa izango dabe. Behiek, ezin izango deutxi etxalei esnerik emon, kontagio arriskuak nabarmen igotzen baita kasu hauetan. Egoera barri honetan, udaltzaingoak laguntza eskatu dau kofradietako mugak zaintzeko, eta brigadiakoak euren burua aurkeztu dute. Iker Auxart brigadiako kideak esan bezala, norbera bere kofradizan, me cago en Dios! Arazoak Samamesen. EITB taldeak prozesu judizial bat hasi dau Laixia irratia salatzekotan. Euskal Herri mailan lan egiten dabe multinazionala, mehatxatuta sentitu da Laixia irratiak izan daben entzule gorakadagaz. Eta honi aurre egiteko, irrati libraren itxiera eskatu dautxo epaileari. Alfredo Ladron Zikineta, EITBko zuzendariak, Laixia irratia modu ilegalean lanean dabilela azpimarratu dau. Eta audentzia berakada, irrati libraren sorrerari egotzi deutxo. AP8 plataformak astebururako antolatu dituen ekintzetan parte hartzeko deia zabaldu du. Izorretako peajean barrikada bidez trafikoa oztopatzekotan. Plataformaren ordezkaridan Iraultza Gebarak egindako deklarazioetan, herritarrok ordaintzen dugun bidesari hau ilegala da. Eta gehitu dau, hasta la victoria siempre. Ta hau da dana gaurkoz, eskerrik asko entzule eta hurrengora arte.
Hashem of our lives, Hashem of our pride. Whoa, the fuck out our religion, guilty of being white. Gender, now our enemy is of class, of money, let's find it! Bueno, Durangaldeko Mockers Mockers taldien Guilty of Being White parkatu ni inglesa egi, baina hori izen da euren kanti, Eta musikie presenteko unez, musika atal bat atarako gumen astero, laixi hartzen magazinetik aparte. Eta horretako ekarri dugu lehengo astion presenteko gun tarteko Aimar. Hau Pander, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Entzun dut susmu edeket, sozer hip-hop aldeti doiela zure tartie? Bai, a ber, ideia izin da, tarte barrisek sortzi ez, laizia irrati zen, eta bapur bat musik egaz lotute eta nire gustu egaz lotute, atara dugu musika tarte bat. Hip-hop musikien inguruen izango dana, eta bere izena da ik-hop. Ik-hop. Ik bai, hori hip-hopa zuen gana heltzeko idei egaz, apur bat izjoku ez da. Ik-hop, bai, izjoko darra, gaina pronuntzietako joku gatza da bai izateko. Bueno, berak esan dago moduen hori, musika talien lehenengo presenteko dana ik-hop, eta, bueno, a ber, zeizkuzu gitxigora bera nundi nora jungo da. Bai, berez ik-hop tartien, hori, eta apur bat hip-hop musikie plazaratzeko edo zu ongana heltzeko. Eta berez da bai irakusteko hip-hopa euskeraz, Euskal Herrien sortzen dan hip-hopa, apur bat tartetxo bat emoteko, eta ikusteko, bertan be badauela kalidadie. Honetaz gain be bai, Euskal Herriko hip-hop talde eta kantak aztertziaz gain, nazioarteko hip-hopa be atarako dugu, bai Frantziakue, Marseiakue, Txilekue, Latinoamerika osuen, da apur bat mundu osoko hip-hopa ikutuku, baina gehien bat Euskal Herriko taldiek eta euskerazko kantak. Osea, gitxi gora bera, hip-hopa gustoko dekonak pixka giau, ez? Bai, hori da. Euskal Herrian zer dauen, bai, eta entzun hip-hopa sekule entzun ez dauen antzako, publiko barrizeri, apur bat aurkezteko, ez? Taldien nundi norakuen, osortu diesan, kantan letrak nundi nora doiesan, eta apur bat haingo azterketa txiki bat, bai taldiena eta bai kantana, da gero kantak entzuteko aukeri izin gogu. Itzela ideia. Bai. Ni bintzete eriko motibauten hau etarte honegaz, da ez da oso esagune musika estilo hau, bertan Euskal Herrien gehiago gondie punk doinuek, rock doinuek, baina, hip-hopa behoine injerra hartzen dabil, gaur egun, dauz gero eta talde gehiago sortzen, eta, apur bat honek aurkezteko. Oso, da gitxi gora bera, zenbatero gurozu... ez da gehi, idei izango zan, albada, aste biripein tarte bat aurkezti edo, asteripein, ikusiku, gero eta tarte gehiago urtetan badie, besti iribe espazio gehiago itxiko txau, baina posible bada, asteroko saio bat izango da, eta beste saio barri batzuri tarti itxibier baiake, badi asteripein izango da. Badaki bor laban lantzen deko guzela beste tarte batzuk. Bai, badauz beste tarte batzuk horre zukaldatzen ondino. Baina hori, materiala badau, gogu ebe badauz, así que tartie albada asteroen, asteroen gu. Bueno, eta hau ja, kuriosidade moduen, nostik edo zelan hasi zinen zu hip-hopa konsumitzen? Bueno, akortan hase junginela gaztetan, udalekutan, hemen beti entzun izen duguz punk rock doinuek,
Eta, bueno, beti gondie kontzertuek, berlen esan dugu moduen, ez? Apurat punk rock estilotik. Da ginen udalekutan baten gaztetan Donimane Loitzuneko gaztetxien, eta anantza, gaztiek hemen kontzertuek eta punk rock kontzertuek antolatzen dizan moduen, antzan iparraldien eta antolatzen diez, hip hop eta freestyle antzeko kontzertuek. Eta hor apur bat hasi nintzen kuriosidadi pizten edo. Da gero be, esan bierra deukote gure lagunda akidedan Aritz Maldonado, gaz be apur bat hor munduen... Zue. Aritzue. Bai. Bera sartu nintzela apur bat behai mundu honetan, gaztetan oso oroitzapen hona dekuaz epoka horretakuek, eta apur bat bera bilaten erakusten, ez? Berak ezagutzen zabezan bai raperuek edo hip hop taldiek, eta oso oroitzapen hona dekuaz, da hor kuriosidade piztuzten, da gero handi ikasketa personal bat, ez? Apur bat guztoko dekoazen kantak eta jun investigetan, eta... Hasi entrasteetan hip hop inguruan, eta... Horra zintzen, da gero horti, topetan artista barrisek, talde barrisek, eta hip hopari apur bat kaini emoten, ezta? Eta, bueno, epoka, esan dute moduen, epoka horretatik oso oroitzapen hona dekuaz, eta kortan Aritz gure kidedan... Beraz, Aritzegaz. Traba binaz apurtxo bat, parkatu entzuliok. Hori, Aritzegaz egon nintzen apur bat musik trastietan, eta kortanaz kanta bat egon ginen entzuten, da pasausten berak mezu batetik, eta kanta hau da oin entzungo gune, artistak die Sniper eta soprano da kantzinu da Jete Parle. Da hemen deko zue, zuontzako hip hop saioe astekotan edo. Eskerrik asko, Jomar. Eskerrik asko, Ander. Espliketiarren zer izango da. Ce qui nous anime, c'est le combat qu'on doit mener. Facile d'être lâche et d'abandonner. On doit en parler, de les déranger, tout ça doit changer. On doit en parler, de les déranger. J'ai le goût amer de la défaite, sa mère. La bouche pâteuse, la gère a remplacé le venin. Je deviens ce que j'ai pas voulu être. J'ai voulu mettre un coup de frein. J'ai fini dans les roses, les plus belles ont poussé dans la merde. On a mal fait les choses, c'est moi qui finis fan. Et je savais qu'il fallait pas que je m'expose à les parler. Maman, pas les baloches, tous mes ennemis voudraient que je raccroche les crampons. Grand con, je te raccroche le pif, tu me fais mal à la caboche. La vie peut de la gueule, je pas la galoche. Frappe pas la gavroche, on vient pas passer la pommade. Dans les manifs, c'est pas des slogans qu'il faut, c'est des grenades. Enfoirés, faut bien les dissuader, c'est comme ça qu'on négocie. Les boss licencient, séquestrés les dans les usines. Me demande pas de pisser, j'ai du THC dans les urines. On subit mais on s'unit, l'adversité faut la survie. Mais on est blacklistés, nos bases ils les ont surlis. Yeah, on se fait disqueter, ils tentent de nous faire oublier. Ce qui nous anime, c'est le combat qu'on doit mener. Facile d'être lâche et d'abandonner. On doit en parler, de les déranger, tout ça doit changer. On doit en parler, de les déranger. Je viens parler de ma mère, de mes horreurs, de mes criminels en herbe. 6 du mat, paire de menottes, ce que le diable nous réserve. Ouvleyeuse, vas-y, prends note, tu veux parler, vas-y, parle bien, sinon shut up. Je viens parler de mes potes qui aiment traîner tard le soir, oui, soirée rennais. Classico et tous déchaînés, dans la patte gauche un aîné. Oui, des mosquées sous-scellées, d'une religion grillée. Qu'est-ce que la laïcité quand on doit se cacher pour prier et parler à voix haute, je viens parler à voix basse. Ces fils de lâche me traitent d'immigré, aimeraient dénigrer ma race. Je parle d'une époque de Béchtard, d'un polar de gens soumis, où le chef d'état prend le peuple pour Katsumi. Te parler de Mohamed Bouazizi, d'un peuple déçu. Je te parle de mon bled, d'un dictateur déchu. Oui, à croire qu'on a ce qu'on mérite, histoire et périple, mais c'est rien. Tu es les tous, Dieu reconnaîtra les siens. Ce qui nous anime, c'est le combat qu'on doit mener. Facile d'être lâche et d'abandonner. On doit en parler, de les déranger, tout ça doit changer. On doit en parler, de les déranger. Je porte des miens, menottés au libre, sobre ou ivre, armé d'un diplôme ou d'un calibre pour nourrir la mif. Je parle de cette manie maladive, de courir derrière le bif, prendre des risques, sortir le canif, quitte à finir en préventive. Je te parle de faits divers, échecs scolaires, atmosphère polaire, que vivent les frères aux origines caniculaires. Je te parle de ces glaires, que je lâche sur Hortefeux ou Guerlain. Je te parle de ces guerres, je te parle de mes frères palestiniens. Je te parle d'Afrique, de ses colonies, de son manque d'économie comparé à Rouné ou à Rony. Je te parle de marine, comme Bruel te parle de judo. Je te parle de ma rime, comme Bob Marley parlait de
bédo. Oui, je te parle de ma ville, comme Cabrel parlait de la petite Marie, comme Jamel parlait de White Paris. L'ami, je te parle de mes délires, de mon repenti. En gros, je te parle de nos vies, sûrement de la génocide. Ce qui nous anime, c'est le combat qu'on doit mener. Facile d'être lâche et d'abandonner. On doit en parler, de les déranger, tout ça va changer. On doit en parler, de les déranger. Bueno, eta hemen txegatu zontxe ostabe, ia ganera estreno bategaz, oza, oin arte laixi hartzenen eukin ez dugun tarte bategaz, zintzo gara mintzodeko izena, eta espliko gotzu pixka zer dan. Hau, nik urunotzen aporta laixi erretiari, pixka falta motaten aben tertulizatxo bat, ez? Pixka gauza gai bat akarri ona, pixka horren ganien berbaen, erakutsi 6 ikuspuntu dekogun, gauzen ganien, eta, gaur tertulizazteko, hemen dekoguz, gure Asier Bizek eta Aimar. Opa, hemen bere eritzin emoteko gau egaz, desietan. Aimar sobre todo, gaur barritzut hortxako ganera. Gaur inertut eta hasikeran eta inertuten. Eta, bueno, asalduko zuen pixka bat, ez? Gaur egun oso puri-puri jendauen joku bat dau. Internetetik enbidana, mugikor bidez edo ordenadore bidez eta iziten dana. 10 galderako sorta bat emototzu, Usteo bagi jarre janeteko. Susmoen bateko zu, ez? Galdera anak euskeraz die, Euskal Herrien sortuiko jokua da. Amigo. Ze uste zu dala? Nik usteot izen alda egunean behin. Agian bai. Bueno, bai. Ni benaz bidente, baina, bueno. Egunean behin udakar, esan dut, jak egunero oina azken aldizen, geldi dauz, laster hasiko diuzto temporaldi barriaz, baina horri biltzen gara, ustot, danok jokatzen dozue? Bai. Nik azken egotan ez... Noiz binka jolazten nik, Esan gotzu gauza bat, enginun Aimarreketanik, Aimar Xek, eta nik... Eta Asier teknikok. Eta Asier teknikok. Enginun talde bat. Bai, biso bakarrik. Eta gero hasi izan jendie sartzen, eta gero Aimarrek ez da jolasten. Hala. Nik problema badekot. Da, enazak hortan, jolastu midala. Ez kendu notifikazinu, Ni etxatez eltxe notifikazioek. Kendute eko zuzera. Gauzie da hori. Nik uste baiet. Enaz lakortan, jolastu midala, da gero begun biredo sartu ikenaz, da jutenaz azkena, klasifikazioen. Da gero bat desmotibaten hau guztiz. Animuek bera torten dira. Da gero be esan bierreku da, ez dutela puntuazio handirik lortzen, Hori beha ipatu. Nik bere puntuazioetan nik uste jadekoaz, 4 bat eta 3 bat bai. Medizie 5,5 komarik ez dakit jaue, baina. Bai, espizkador hori lehiakor puntu hori emoten dago, egunean behi. Bai, pikiek eta goten di, Ganera goten da aukeri, itxon, telefono hartu biot, ze talde asko, talde ugari sortzen di, Eta ganera... Herri mailan begonda, Soña azken aldizen nolan tarte... Zeo zer bai, nien apunta baina zeo zer egonda bai. Bai, herri mailan begonda. Taldi epegondi plazaratukuek eta bai. Plazaratutik aparte beste talde bat begonda. Bai, usto baietz. Bai, ez entera hori. Bueno, Martina, hori, asuntu eda, hori, taldi eta neina liziten dala, Eta beti pike hori urten jakule. Eta pizkat, hasi gaitz esan, egi batzuk esaten. Osa, galdera ezberdinek dauz. Azkenin galdera ezberdinek goten die, eta 10 etorten die, bueno, ekien da sorteo moduen, ez dakit izan informatikamente jungon asuntue. Galdera arrezak egoten die, eta beste galdera batzuk gatsak. Bai, holan txikiziten da. Bai. Batzuk oso Holanda bai. Oso gatsak. Eta asuntu da. A ber, zuek Wimbledoneko horrek galderak etorten dina, ze torten jatzu burure edo... Wimbledonekuek, nire dakiaz danak. Danak. Zer da Wimbledoneko, Nik aspaldizto goztu, Igerten da, ezta? Golfekue da, ezta? Golf, eta, bai, esketorten dira lan batzuk, golfekuek, barrikin oso. Tenis, Wimbledon tenis. Bueno, bardin da, oza, eske, nik eukina mintzet
perserzio bat, joku etorri zanien, zuek ez da ekin zenuen, Euskal Herri buruz izango zila galderak, ez? Bueno, así eran, de hecho, desentetxu bazien. Bai, zer bete ukiten dago, beti ez tot esango, baina gehienetan. Oso hasiera baten, ez? De repente agertzen jatzu, bueno. 2000 eta 1970 izen Eurovision nokire baziaban. Da, estos kuardure. Asuntu da baina jentiek 10 asmatzen duzela. Eta zelako denporetan. Zelako denporetan, osea, hemen dekoaz txibatazo batzuk, ez? Galderako tenia geografizien izenien, geografizienak, torten jatzule horre Google Mapseko... Argazkizien. Horreko oso nadie. Bai. Horretan ondo bitin zaria? Ez, baina oso nadie. Oso nadie. Guai dau. Nik anena itxortu biogo, osea, Google Mapsen beti etorten zure herriak eta, bueno, pista batzuk emoten da bez. Bai, zo zer bai. Pista batzuk beti egoten dira 3 aukeretatik bat, izeten da, como, ostra, hori imposible da, ez? Bai. Baina beti egonez itxaroten noz tokauko gure jorretan maikia. Eta etxatxu tokau? Nik ikusi dut. Ez baina entzun. Etxain apur bat. Ez baina entzun, honen hoxe da. Osea, normalien horrek nik asmatu ikin da ez danak, baina, bueno, uneko porzentai altu baten asmatu ikin da. Baina, alako baten tokaeten gure jorretan maikia. Eta, jo, ikusina esan, futbolzelai bi. Handize. Atletismeko piztiegaz. Da, karo, hori inguru hori... Zuk ez duzu ezautzen. Ez, jode, bai, goiu izatik ikusten da. Hori bai, hori bai. Baina pizkat despista bindu zen. Hau ez da izorreta. Ja. Eta falla bina. Da oinati, tak. Da basan. Ez da oinati, ez da goierri, o, bueno, ez da zein pinina. Arkaute. Bai, horre, ben onduen da, kampo futbola, ojo. Orduen izorretako argazkizien, limiti edo pinibiko zan, ez da? Edo? Fallo binaben, tio. Fallo, kale. Fallo, tio, joi. Utz. Izorreta, jo. Zue gola madeko zue kale indo zuen, da benetan mini indo zuen onan galderan bat edo? Hainbesterako... Ni gitxi jolasten dut, baina aitortu biot, mine motostela, beti agartzen zina karratuek, irukizek eta laukizek. Aztenaz kontetan, da esto sekula zertetan. Da gero, lelo arpei bat azgartzenaz. Hombre, sekule grabida. Oine ulertuko este zuen nire desmotivazioen zergatik. Zehazten zera, irukizen puntak kontetan edo, zera? Edo txorizek kontetan, edo, directamente. Jesus, baina... Ez que, a ver, da gero, egoten ebeste batzupe bai, ekuazio batzuk moduen. Handizek. Da luziek. Bai. Osa, azte betien hori bari paseuz gero, hori baino laburre hori da. Ba, bai. Joder, hori egin da gienak, imposible, asmatzi, hori ni toke jaten mintzet, aboleo. Nik uste dut, hoba dala ez asmatzi baino, eh? Ze, asmatzi baduzu, ez dakit oso normal zabizen edo ez dakit panik. Bueno, hiru aukera dauz, oza, deko zuuneko 73. Claro, aboleo bada bai, baina. Bueno. Ez dakit benetan kontean da. Matematikue, urten jaku, hemen matematikue. Nor da matematikue? Zu. Vale. Ba, behitu nik asertetan duaz. Bai. Aboleo. Osa, irutik bat. Bai. Claro. Eta, karo, handicap handi bat izaten da, karo, amarrak gure izaten dugu asmatu. Beti, oso gitxilean, ez dakit behin egin duan. Eta denpori epe, bere zer ikusi badeko. Claro, 10 asmatu eskero, baina 3 minutu tardau eskero puntuetan asko bajatzen da. Eta ernegu moten dau, agertzen da hori izan da, laberintu moduen. Saguna. Sague. Bai. Sagun nora jumbi dauen asmatu bizule eta... Ez dutxue amorru puntu emoten horrek? Niri, hori ez da engatxa. Ni pentsa boztu egin, uste. Zuk bai, artizitan ez duzu jolasten, o... Baina hori, bueno, da juti ez dakit, baiten duzu, zema segundu tartan duzu bagambo. Ander. Ia, anonimatu mantendu, Ai, ama. Ez dakiz eman tartan duan, ez tempori begiren hasi bilen, baina... Nik aitortu, ni oso astiro bilenaz, oso astiro. Oso astiro biltzeza. Bai. Sagoa baina astiro txuau? Bai, ez dakit. Inoz irabazi zaiot, zer? Bai? Behin baino zaharri zau. Alakorik, Bai, eta bauz fanatiko batzuk hor biltzen dina, pike bataz, como diciendo... Bai? Bai, ez tozu inor esetzen? Ba, bai. Baten bat, bai. Gure taldien baten bat, bai. Gure taldien. Zein da gure taldien, eske nik talde asko dugu. Esango taldien izena, Aimar? Zein, bai, esan bio. Izena da... Zatzi? Piruli. Ba, justo hor taldi nien hau. Zabillo. Hor dau baten bat plazakue badau, bat edo bi. Plazako behen hau. Jakitunek. Osa, bakizakuek igual estrara jo di eta plazan ezin sartu. Ez dakit. Ez plazaratukuek, Plazaku esan duzu. Zagot baten batzuk esan dozune, diela
ostia, onak eta Ah. bat plazakue, pare bat plazakue baduzela. Bai, pizkat doi hartzu egin dienak, ez? Bai. Txan, begitu eta gora da, eske, da hemen jurretako egunean behin, hor, ez dakiz egin zan gero irabazten zabenak sorteo bat egongo zala edo, Ni da. justo hor euskaliko rastien edo sortu zena. Eta, bueno, kotilla, apur bat, ez? Elkapena hemen dau. Vale. Ez que igual nire ez toztien bila horra taldera. Ez da txoi mila? Bai. Ez que igual ez nago erroldatute izorretan da... Eta... Igual... Hortara deko. Ez da gine ba. Hor dauz, lehenengo bostak atxetuko hauz? Bai, bai. Ez? Lehenengo kue, salduna. Jo, ez nor da salduna ba, saldi zeukengo da igual. Saldiz eta burmuine behitzela, zeni beti guztun dugu goizen rankinen. Jo, norri zengote da. Salduna. Eta asuntu da, jo, ez ikusten duzu hemen, ezin da ikusi egin aster ikaste, ez? Jo, aplikazio txarri jau. Baina, por ejemplo, ikusten da, ez? Urriak ego eta zeitik azaro batera, 580. Horre trampa ginen. Urrengoen, 556. Urrengoen, 550. Nik laurenetik guztot ez enazela sekule pasau. Osa, hemen, ni pixka dau moske dute horraz jokuaz. Nik uste dut hemen dauzela formula batzuk edo zozer dau, gentik asmatzeko, ze. Txarrena dau gentie, 10 asmatzen dauzena, eta gaina harin. Ba, denpora gitxizien, bai. Horrek trampa ematen bidea edo. Zue, bataz beste, ze enporatan egin zari. Minutu bat. Nik itxea, ba. Ja... Minutu, azken aldian pizka gitxeo, baina minutu bat. Minutu, ez, gitxo gara minutu enbueltan, ez? Osa, izango denke denpora normala da hori. Ja sagu asko eta matematika asko agertzen badie, ba, minutu eta hogei. Ba, bueno. Azkenengo azteko, men... Venga, ba. Tak. Venga, dale. Eta sartuko gara, hemen, azkenengo aztien, izorretako egunean behin irabazi ben, Ekiloi. Ekiloi? Ekiloi. Ah, bai. Ekiloi, ez eunei. Haupa, Ekiloi, zorizonak. Ez eunei da. Da, bosteun da berrogeta bost, 0,0 lau puntu ya bezan azkenengo aztien. Hostia, bertzotan niño. Poto egin barik. Eta hemen ikusten dugu, ez? Aztelenien, 10-8. Hori bai. 34 segundutan. 34. Osea, honek aboleo mirrizaban derrigor. Osea, ez da moten denporaik irakurteko. Ja. Bai. Niri ez. Gero, azte hartien, 10-9. Trampa. 50 segundutan. Bueno, hori, bueno. 50 segundutan. Bai, pizkat, hau ja, izenleke. Arek egunetik behineko jenti igual erosilleko, Ni pitzeta bai. Eta gero derrepente... Egunetik behin... Gero derrepente hemen... Egoazten nien... Osea, nik ustot gehien ontzako, egoazten izan dela eguni tristiena, dizosela pizkat burumakur estilora, 10-10. Haupa, ba... 10-10. Osea, lehen hasi dutxartu aztie, 10-8, 10-9. Esku emon, zorizon du, eta zema denporan. 50 segundutan. 50 segundutan. Nik gauza grabia ikusi duaz, Bai. Bai. Eta gero ikusten duzu urrengo beratzi, beratzi... Horribilidala. Jo, eskin... Nos atara sortzi bat urtien behin edo, da gero pantaiazu batara, eta talde guztietara bialdu. En vez de egunean behin urtean behin iten dago. Urtean behin. Nota honatara terakuen, da mundu zure izan. Bai. Bueno, eta proposamen date igual, Engu Laizia Irratiko egunean behin talde bat? Venga. Nik egin bogu Laizia Irratiko egunean behin taldie, hartzeo kompromisu egunero jolasteka. Hostias. Bai. Vale. Lartzu ez da... Eta aldoguen gauza bat igual. Esan. Eiten dugu Laizia Irratiko egunean behin eta programa bakotxean, esaten dugu bakotxan puntuazioa. Ranking, lehenengo goztak edo. Publikau iten dugu. Jarraipen egin genke. Azteko honenak eta gero denboraldikuek... Bueno, bai, bueno, oza, gu espizkat... Bueno, ikusiko, formi emongo txego horreri. Bai, ideia, ona idea. Eta gu espizkat, a ber, sendan tontuena, sendan listuena, trampa egiten da bezena, Ba, tontu eta listu mesedez horrek kalifikatibo. Asier, nik tontoles, errespetu aproba esketuko notzun, uste dute azpixen egon azela arrankinen da. Kaba, zu listu eza? Zu historiako gauzak eta bakizuz? Ba, bina besteanak ez. Así que, bueno, amartik iru. Orduen sortuko gutalde bat igual egunean behineko, Bai. Oin sortuko zu? Einde egun. Zan sortzen da. Ban, ez dakit. Gehi. Bale, hemen. Gehitu talde batean sartu. Ez, talde berria sortu. Da gero genti bertan sartzeko aukerie, zelandoie. Hori gure koneke pizkat, tekniko igual zu jengo zu. Berez dau, hori jongo gara iten, baina link bat bidali alda WhatsApp taldietara eta jendie juteko... Sartzen, hori ba. Hori jongo gara iten. Hori ba, kizu egin. Bai.
Zabaldu ginke linke, da gero zuepe entzuliok, jun zaitezi zabaltzen linke, da bueno, apur bat bajunga zabaltzen, ez? Hau aitortu mio, tekniko izan dut bai, baina, osea, konfiantza oso bataz eta errepente, altzado eskue, eta zida zamarra alde batera eta bestean. A ber, gauza bat, sosetako da irratize eta olako gauzak ez esan. Aguek eta bueno, pixek ez da. Guk guzurrik eta aztu zen, guk enki sartzen du nien, vale. onartu nien dago, ez? Bueno, es que teknikuen naz eta olako gauzak jakinen biduaz. Vale. Da, lista. Hori da. Jode, bueno, gaurko gure zintxo gara mintzo, igual honetan itxiko, ez? Bai. Ze era pertsonalera endu igual. Bai, da, bueno, da urrengorako be egin aldugu, ez? Sarietan baten batek badeko gairen bat edo bertan jorratu aldugun edo, be proposamenen badauz. Hori da. Zabalik ez da, ez? Hori da. Hemen deko WhatsAppa 6-4-0-3-7-6 zenbakize, laizi argetiko gure zenbaki barrize, eta horra... Increíble. Jo, zelako asentu ez da, zelako politxu zan duan. Bai. Esatari darra, bai. Hau be, Ander bai jungo da, arginanoekin da hoi erramezuakin Radio Euskadire, Euskadi Erratire. Radio Euskadi. Bueno, erderaz bebak izuzta. Egin zen gutxuet, deitu ustien zen da, RAE edo zen da. Ra? Zer da? RAE hori da... Hostia, RAE deitu motzuen. Real Academia Española da, RAE. Bueno, Española, esan da, Radio Nacional de España. Hortik, dei bat, jo beten da, karo. Osa, ni presna huela irratze joiko, karo. Gara gardorik ez? Ez, ni erderaz, Eskas. Justu, Samar. Bueno. Eskas, Castellazo ya podemos hacer, baina, bueno, hemen laiziarren gustora, igual. Bueno, igual txorra alartxo esaten gabiz, da asuntue bajatzen gongo gara. Eta bueno, aurri izen da gure zintzo gara mintzo tartie, hori izan dugu moduen 6-4-0-3-7-6 edo sare sozialetan, zuek hemen gure tertulizatzuen aitzatzeko guruzuran gaitzek, mesedez helarazit, gu jungora gure eritzi hemen, laixia erretian libremente esaten da moduen azaltzen. Así que beste bari, eskerrik asko entzutiaren. Eskerrik asko. Hildako argia gaueko zeruan, ez ogirik ez esnerik urrengo egunarentzat. Basotik etorritako oiuak guztiak, pekatuz estatzen dituzte geure animan. Zolanetan aritzen etzen agurea, berotzat hartu benun igandean azokan. Beabrua gure lurretan dugula dio, bere emaztea desagertu zenetik. Hildako argia gaueko zeruan, ez ogirik ez esnerik urrengo egunarentzat. Basotik etorritako oiuak guztiak, pekatuz estatzen dituzte geure animan. Karpaiaren ondoan eseriko gara, emakumeek berrikusten gaituztenean. Beldurraren osaian abarituko dute, atzoko maitasuna mespretsu bihurtzea. Hildako argia gaueko zeruan, ez ogirik ez esnerik urrengo egunarentzat. Basotik etorritako oiuak guztiak, pekatuz estatzen dituzte geure animan. Ibaia lehorra, sagarrak ustelak, eguzki loreak ilargiari begira. Azteko ezina eta goxe itzala, guztaren izaerarekin hasten dira. Hildako argia gaueko zeruan, ez ogirik ez esnerik urrengo egunarentzat. Basotik etorritako oiuak guztiak, pekatuz estatzen dituzte geure animan. Gorde bezala gezurraren ama, ies egiteko gara jaldu zaigunean. Madarikazuaren sua lurraldon batzean, aguraren malkoak euri bakarra. Hildako argia gaueko zeruan, ez ogirik ez esnerik urrengo egunarentzat. Basotik
du hotz guztian, bekatu zestatzen dituzte geure animak. Bueno, bizardunaken ilargia kantzino itzela entzun dugu oin, gure egunean beinen ganien gure penak solteuta gero, oin ba inbeste desio eta inbeste espero dan lehiaketiri emongotzegu parte, así que hasi etxela Ator kantari oier. Ator kantari oier. Bueno, aste honetan ikusi dugu, ez? Parte hartzi egon dala. Bueno, ni bakarrik ez tengo hau tarti, ez? Piskatan hartzi nengo, ez? Hemen taldien gauz, taldien gauz. Taldien gauz, seguru? Bai. Bai, aparte hartzi egon da nekotxo, ez da? Sarietan eta okinju erantzun nekotxo. Ez que peni, nik sare sozialak ezin sinduaz jarraitu da, nau pizkat, esaten dana... Ba hori eskertzeko da, bintxete badabil jentie parte hartzen, eta emoten dau, ez, Ator kantari oier tartiek, badeko lapur bat feedbacka, ez? Bai, biziat ikusten du jarraitzen da biela, eta bai, gentiek bere erantzunek emoten zen bitartien, gugomen jarraituko gure oierregaz. Da, ipatzeko bai, okindu mezu bat Facebooken irakurri barik, eta antza familizak eta badabiz, ez? Ator kantari oier saio entzuten, da idatzizkue horregaz barre pilo bat ina bezala, da ina bela olako hauren sexino propizio antzeko bat edo, eta... bai, etxien, indabe... Bai, da eskerrik asko entzutiarren, da eskerrik asko kompartitziarren. Ator kantari oier 2.0. Bai. Edo lako zazte. Jolas barrize, bai. Ba, igual honna izango zan, aurreko audizue rekordeti, ez? Egin zen. Bueno, ba, tamales ezin dugu. Arazoak, xapan bezen. Joder, tekniko gaur luziute da, bila. Oin bezkuaz, lehenko gesto garen jain dozku. Bueno, bestela errez dau, ez? Joizue aurreko, ganea dau bidizue egonda, partikularrien, bueno, YouTubeen da sari tanbe badeko zue, Ator kantari oier laugarren asan, ez da? Laugarren asan, bai? Laugarrena, da bertan deko zue. Kantie, txan, teknikue deko hemen berrien. Paupa, tekniko, Bagoiz mejoretan, Bai. Jo, naizia irratizia la hostia. Ator kantari oier. Aupa tekniko, eskerrik asko berreskuratziarren Ator kantariko abestize daupa. Honena da, zietz astuten eukela, zintzan. Baina eskizan naztu lehik haunako gauza bat. Da, ondino nik ez da gizinan, Ez da gizinan? Ondino ez da gizinan, erantzune... Oierrek atxekin esku. Susmorik? Nik arrapetzet, baina ainoz, gogorra da. Latza, benetan. Benetan, bai. Ba, ez dakit. Ni pixkatu da nagon dino, igual honen eixengo daia, kanta originala entzutia. Bai. Zuzenien, dano jakin guzein dan, gero esan gu, baina... Dale, tekniko. Ia, hemen dugu. Bueno, ba, argi dau, ez? Izaron la felicidad kantu izenda azte honetako kantu izkutu, Argi dau, oin bai, claro. Ez que ipinen dugu nien ja, oier da... Kanta originala, ez que... Itzela. Hori da, Maxibun Cookie, total. Terrible, Ba, brutala bestiz, Aupa oier. Hori da, eskerrik asko zukitzen duzun tartiagatik. Ekarriko zaitu egun ematen, elkarrizketa bat egin. Bai, oier etorri bierda. Bueno, uste dut kamarilla... Bueno, ba hori, grabauko... Txau, lehenko gogora zibiku, Saber zer zan sorteu edo zer sari zan, ez da? Hori da, matza fisioterapiak... Eskainiko, masaje bat. Izango zan, sarille, eta bueno, gaur inusentien hor. Gaur igual asierri. Asier, bai, aurrekuen... Inusente, tintikitin, esku itzelak egik, Ja, kabiduk eta... Ia.
Ia, masajie, amatzan sesiño bat, da irabazlie da, Garazi Uriarte. Aupa, Garazi! Garazi, zorizionak! Ze pasetan da Garazi gaz hemen, dana Garazi ginen. Dana Garazi, bai. Eurreko azten be Garazi zentzat. Bai. Ba, ez da autongorik, hemen grabetan dabile teknikue. Ondo ikusi da, kamaran? Bueno, bai, eta esango. Espero da egun baiet. Ba, bueno, soy una Garazi, hordeko zu amatza fisioterapiak emoniko masaje bat. Disfruto dizule, eta, bueno, hasiko gara gaztiongo... Lehiak eta barriz egaz, así que oier eta tekniko martzen dauzen nien. Da, sarizia. Estos ondino martzen. Hori da, ez dago sarizia aipatu biku ez da. Claro. Lorartien proiektu pertsonalak eskainiko sari bat eukogu. Aupa, Lorartien. Bai, jungo la sarietan esango zein dan, ze... Jo, eskain gara improvisago egeupestak igule, sarie al 100% zer dan. Baina, zozer badau. Poltsi edo, ez? Poltza bat, horren susmueko gu, baina zeran esto eskun ondino konfirmeu, Bueno, bakigune da poltsak eskuseiniko edizila, ez da? Poltsak eskuseiniko poltsak, diseño eskuek, eta... Material ekologikoekin. Hori da, importante. Ba, bueno, sari elegantien guen bai, ez da? Nibela badeku, laizia irratiko ator kantari oier lehiaketan, da, bueno, entzun daigun kanti eguel. Ander, zuke monpasu ez usara narradora eta... Venga, técnico, emoiok. Oh, poier. Sus morik. Nik ez teko zer esanik, Jo, nik hasi giran pentsatu latzenen lastana. Baina, ez que gero eskema guzti llega por todos. Edo ACDC Highway to Hell, edo zeizileke. Bueno, oin arte euskaldunek izan di, ez? Nik esango txuet ganea, egon nintzen, grabazioen egon nintzen entzuna ben, eta benetan dinot, enazela korretan, eta ez dut errapetan zein dan, imposible. Imposible, ez que, jo, oso gatxi pingen dozke guri oierrek, eh? Bai, oierre, bueno, abile da horretan, ez da? Joku emotetxe, joku eribeari, ez da? Ez que, uste gu dala gure laixi hartzen magazineko, oza, famosuena, bera injakule. Protagonista. Ba, gainera hori, Euskai Erratian Joseba Argina noaz tartetxo bat usto lortu dauela, así que, jo. Barri dontxungo? Ia ba. A ver, teniku ebierri indeku, piniku ez da, Ander? Bai, gabiz, jokoskan po. Txungu. Bueno, da hau izen da. Bardin geratu gara. Bai, latzenen lastana ez da. Ez da. Da Highway to Hell ez dut uste danik, Ba, bueno. Ba, zuen eskuetan garatzen da, entzulioak. Hori da. Bota sarietan, ez da, erantzune, Ander, ez da? Hori da, Lorartien proiektu pertsonaletik bere poltsatxu irabazi gure bauzue, bak, sare sozialetan emon zuen, idatzi zuen erantzune zein dan, edo bestela, barri edo esango gut, WhatsApp bidez parte hartu aldo zuela. Parte hartu dozue, da zenbakize, barri edo esango beratzi 5 lau, 0 iru, zazpi beratzi zazpizen, esan guruzuna, WhatsAppetik. Hori da, aidatxizku zue, telefonotik, edo... Traola kantari, eta, bueno, taldien zera, eta, bueno, danak esan. Eta, bueno, hau izen da gaurko ator kantari oier lehiaketie, eta... Eurre técnico, hemos musiqueri. Me invade la curiosidad, tengo una pregunta, que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? ¿Y cómo será la felicidad? Huele a tormenta de verano, seguro, ojos color azul oscuro, seguro. Pam para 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 para. Pam para para para. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. Hace
Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. ¿Dónde irá? Ay, ¿dónde irá? ¿Dónde irá la felicidad? ¿Qué buscará? ¿Y qué buscará? ¿Qué buscará la felicidad? Huele a tormenta de verano, seguro, ojos color azul oscuro, seguro, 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 seguro. Pam para bara bara para pam para bara bara para se giró y se me quedó mirando, lo juro. Me guiñó un ojo seguro, lo juro, lo juro, lo juro. Pam para bara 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 para pam para bara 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 para pa pa para va pa para va pa para rabata pa va pa para va pa para va pa para rabata pa va pa para va pa para va pa para va pa pa va pa para va pa para va pa para la felicidad, la felicidad, la felicidad, la felicidad. Bueno, ja hasi gara azkenerantza heltzen, barik, azkenera heldu gara. Epenie, ja, amaitzen dira saio, bai. Bai, eta hemen ja, bakizu ez, Laixiar zale, da, ez beti eske horrenki esortzen da inbeste, Laixiar zen da, ipatziko lehen telefono zenbaki zegoel. Bai, hori, esan dut, beratzi bost lau esparkatu, 6 bost lau, 0 iru, zazpi beratzi zazpi. Errepikatu ingo por si acaso, Bai, goberatu dizuen, da gupeia ikasten dune. 6 bost lau, 0 iru, zazpi bederatzi zazpi. Vale, así que edo zetarako, ibili gure telefono zenbakize. Eta bueno, hasiko gara gure salion tartien, ez? Entzumikuz, entzulion... Esan gurak edo, bai, bia diozkuzan gauzak edo. Apa ekipo, zelan. Ni zuen laguntzan bilen ator gaur, eta, esateko zan, Durangoko Aldezarrin bizina zela, eta pisuki debilan nabilela. Orduen, aber lagundu aldozte zuen. Nire rekizito bakarra, astelenetan konkiz ikusti eta Julian jantzi kritiketan hasti da. Así que hori bierdot, laguntza bat. Así que eskerrik asko, venga handibili. Ahí va. Lehenengo eta ben, sos errona ingogu Laixiartzen taletik, oza... Bai, asinona, eguneko asinona ingo goin, ez? Hori da, oza, entzun dozue, nonor pixu bile basabizie, eta pixu hori nonogaz konpartitzi gure bazue, jarri kontaktuen gugaz, sare sozialetan bada pribautik badazpada. Bai, albada, bai. Pribautik, edo bestela horteko zue telefono zenbakize, gugaz jarri, eta bakizue. Norra guantebiko zuen, beraz rekizitue argi zizen da, ez? Hori, konkize guztoko badeko zue, eta pisu bile basabizie, badakizue. Gugaz kontaktau, dengu intermediario bierra, da, pasokotzugu personin kontaktu, ez? Hori da, eta bakizue aguantebiko zuen. Gabon Euskal Herria! Ni usto deraz lagungo, Julian Jantzi, Hor, konkiz. Asko guztea, baina Ni benas oso konkiz ali, baina Guzteako neri, respeto zue. Esan dau kritiketako, así que... Kritiketako bada, igual, bai. Igual, aputuko gara, Venga, bateniko, hemon urren guei. Aupa, Laixiar errantiko dan hori. Ia, kontutxo bat. Egorintzen entzuten bizi zaitez bizi zaiue, garagarduen inguruen eta insainuena. Da usteo de kasularre inotzuetela,
Zedeko kriston makatza... Ia. Aimar, zein oso? Ez da ekipa. Zer lortu oso? Ia, nik bizi aitez bizi zaiue da humoretik eta kasularri ezein. Da bromi edo txantxi eta... Saltzen dozu hain... Bai, baina gure dille ez da drogari edo alkolari apologisi eike. Osasune lantzie baino. Osasune txorrara barik eta honek al pie da letra hartu duen, txorrara barik emotxe, bai, barrure. Igual, bai, garagarduen sexin hori, alkolena komento zen dune, bai, horri al pie da letra, baina sexuena eta ez dakit. Horre iztotze bonkaina askorik, lehenengo zaiun geratu zen, da arrezkero holan da bile, apur bat ikutute. Holako makatzaz behintzet ez da askorik, baina bueno. Bueno, laixia erratiki ba hori, itxiru zerbezie eta apur bat espabila edo. Itxi ez, itxi, baina neurri zen, hori. Eska neurri zen, hartu pare bat iru, da ikusten bazu asuntu eia azten ala mobitzen, urebi, no se peña intragoa, jo. Eta bueno, tekniko zer, beste bat? Urrengu, venga. Arratsaldeon, Ainhoa naz, bakisaku, Eta San Sebastianak diela eta ez diela, kontutxu batzuk esateko. 54 urte dekoaz, eta gogo dekotenetik, lehenengotaz, aurten ez duaz San Sebastianak ospatuko. Gure txien San Sebastianak, beti bizi zen die, ez dakit, berezikiro oso barrutik, gurasue beti zen die jai batzordeko eta gero geue bai. Eta San Sebastianak abenduen hasten ziren gurien. Bai, abenduen jazten ziren San Sebastianetarako bi errak, lehen txarriz hilten zan, bat edo bi, txarriz etopeu, txarriz hil, odolos dieken, txorizuek lotu, ziketu, eta hortzazten ziren San Sebastianak guretzako, da gero erregen bueltan, akorduen dekot gu gaztetxu eginela, eta umetatipe bai, muse azten zan, eta ja erregen egunetik aurrera, urtarril guztien egunero, muse dala edo ez dala, zozer egoten zan, bakizan, San Sebastianak diela eta ez diela. Eta San Sebastian egunien, pentsetan dut, aurten izango dara lehengoz, ez duana txokuen bazkaldu, eta bazkaldutzen ezin izena zenien, bentse kafi hartzen egun hori ospatzeko, ez? Eta aurten ezin izen dugu, txapliguek eta kanpaiek izen die San Sebastian egun edala gogorarazi dozkuenak, horregon die, Julian da, gorrita. Eta hoxe, oroitzapen politek, niretzako politenak txikitekuek die, ez? Karroziaz, lehengo astuaz, gero tratoraz, da gero trentxutxuaz urtetan genunien, domeketan, baserritxar jantzike, etxerik etxe ardau gozu eta pastak eta eskaintzen. Eta oso politi izaten zen, gutzako. Eta hoxe, espero deigun aurten lehenengu eta azkenengu izen deikela San Sebastianik ez dauena. Gora San Sebastianak eta gora bakisa! Gora! Gora! Tan. Peni, urten San Sebastianak ezin bizi izen. Peni, da haititugu zapuru bat bakisako jaize, goiti bera, ez da? Programazinue guztize, osorik. Eskerrik asko Ainhoa, San Sebastianak hain ondo espliketiarren zean joan dien. Bai, da, Peni, da, espero aurren gurtien dana ondo jutie, eta bakisan San Sebastianak edo espatzi, ez da? Gogo doblia sartuko guz, da, iruile bierbadie San Sebastianak ospatzeko, iruile hartukuz osorik, eta horre hiliko gara. Da, txarriz egiterakuen, kontu zibile da. Txarriz egiterakuen ez da, txorizio jaterakoen, zelako guzturu hilen gainan, saldiaz da, arrauzuriaz da, San Sebastian egunean trikitizen doinuaz da. Bakitxako jaize mundialak, Mundialak. Urren gurtien urreratu zaitezi, bakitxara. Bakitxa bakarra munduan, Bakitxa, Venga, tekniko, moio gurren guri. Haupa, ni Ikerma Guregi zait naz. Klak egitasmuen dinamizatzaile, berbaro elkartien eskutik. Eta hemen aurkezten dutzuet batxillergoko ikasi egaz batera egin dugun bitxorra jape Euskal Herria eraiki zen, abesti zen bertzino bat. Abesti egaz batera bideoklipa eskuragarri. Ia guztain jatzuen. Haupa zuek.
Eskerrik asko Iker, eselako kanta politi indo zuen. Eskerrik asko Magu, bai da, egitasmo interesgarri, ez da, gazteklakeku, Ez dakit, egunen baten gure badozue, Laixia Irratiko atiek zabali dauz, ez da? Gure badozue zuen egitasmo apur bate aireatu edo apur bate azaldu, zeinan zuen helburue, ose kintza butuko duzu esan edo, Laixia Irratiko atiek zabali deko zuez, ez? Bertatik aireratzeko apur bat zuen hori da, gonbidatute zauzio hona etorteko, eta bueno, egiz esan bida, kanta politi indo zuela. Bai, eleganti. Eta eskerrik asko kontetiarren, Laixia hartzen zailue zuen bideoklipa usabaltzeko, jakin dizuen horretako badala, ez bakarrik gauza politik esateko, edo eskerrak emoteko, edo hau guruzunetarako erabili aldala. Eta bueno, gaurko zau izen da gure Laixia hartzen zailue, zelan ikusi osu ekipo. Edarto. Gaur intenso txue, baina nedarra eta politik. Bai, pizkat luzetu injaku. Bueno, saio neko txokin joguz, eta bueno. Egize kontetan hasi gara, eta de dio luzetu. Bueno, eskerrik asko Laixia zale, benetan placer bada barikuro zueri hau eskaintzie, eta bueno, ikusti esare sozialetan, eta inguruetan jenti basabiziela gure irrati jau entzuten. Eski, bueno, zuentzako aukantie, egurremon gatibuna. Emon. Urrengo arte. Atiek zabaldu behin dire, eguzki berri bet kalien, gubarik hemen ez dau ezer, jarri gaitez martxa, hasi zaitez dantza, eta emon, bizi segi egurrek emon. Beldur da lotzak bakarrik, rock and roll hau entzuten badozu, bizi bizakozu, da bizien biozu, eta demon